Zein gozo ta eder anaiopen hartu eta deno batera jainkoa gora bihotzak eta guztiok egin kantu Jainkoa
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Arratsaldeon zenide maiteok. Gaurko honetan ere Eskubialdean Pablo dugu. Lagun bat, egun bat pasatzea etorri da hemen Zumaira eta gurekin ospatu nahi zuen gaurko Eukaristia. Beraren alde otoitz egiten dugu gaur eta beraren alde eskintzen dugu gaurko meza. Eta gure jangoikoari eskatzen diogu presta ezala geure bihotza, geure anima, Eukaristia honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztidun beti erekoa, Espiritu Santuak irakatsirik, zuri eita esateko eskubidea eman diguzu. Sendotu geure bihotzetan zeure seme alabatzako espiritua. Agindu diguzun bizi betean zar gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arregi bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Ezekielen profezia liburutik. Honela mintzo zitzaidan jauna. Gizaseme, ohartarazi Jerusalem bere jokabide iguingarriaz. Esaiozu, hau dio jainko jaunak. Jerusalem, Kanaandarra zara jatorriz eta jaiotzaz. Aita amortarra zenuen eta ama itita. Jaio zinen egunean ez zuten zilborrestea ebaki, ez zintuzten uretan garbitu, ez da gatzi zigurtzi ere, ez da zapitan bilduta ere. Ez zentzutaz inor errukitu, gupidaz gauza horietako bat ere zurekin egiteko. Ematen zenuen nazkagatik, landa zabalera bota zintuzten jaio zinen egunean. Ni zure ondotik igaro nintzen, eta zeure odoletan iraulka ikusi zintudan. Eta odoletan etzanik zeundela, esan izun, bizi zaitez. Landako belarra bezala azarazi zintudan. Haundi egin eta sasoira iritsi zinen. Bularrak hasi zitzaizkizun eta ilea atera, baina jantzirik gabe zeunden, larru gorritan. Zure ondotik igaro nintzen berriro eta amodio garaian zeundela ikusi nuen. Zure gorpuz biluzia estali eta zutaz arduratu nintzen. Ezkon hitzarmena egin nuen zurekin eta nerea izan zinen, dio jainko jaunak. Uretan garbitu zintudan, estaltzen zintuen odolak enduz eta olio usaintzuz gantzutu zintudan. Jantzi bordatuak eman izkizun, larrufineko oinetakoak, linozko gerrikoa eta sedazko gain jantzia. Bitxiz apaindu zintudan, eskumuturrekoak jarri nizkizun, katea lepoan, eraztuna sudurrean, belarritakoak eta diadema zoragarria buruan. Zure bitxiak urrezkoak eta zilarrezkoak ziren, zure jantziak bordatuak, lino finezkoak eta zetazkoak. Zure janaria, iringarbia, estia eta olioa. Ezin ederragoa bihurtu zinen, erregina baten pareko. Nazio artera zabaldu zen zure edertasunaren ospea. Era bateko abaizen nik emandako apaingarriari esker. Hala dio jainko jaunak. Baina zu, zeure edertasunaz eta ospeaz baliaturik, prostituzioari hasi zinen. Zeure gorputza edozeinei eskainiz. Baina gaztea zinenean zeurekin egin nuen ituna zoroituko naiz ni,
eta betiko ituna burutuko du zurekin. Egin duzun guztia barkatuko dizudanean, iraganaz oroituko zara, eta lotxaren lotxaz ez zara ahorik zabaltzera ausartuko. Hala dio Jainko Jaunak. Jaunak esana. Baretu da zure haserrea eta kontsolatu nauzu. Baretu da zure haserrea eta kontsolatu nauzu. Bai, Jainko badut salbatzaile, badut uste hon eta ez naiz beldur. Jauna baitut indarretak hemen, ura neure salbamen. Baretu da zure haserrea eta kontsolatu nauzu. Aterako duzue ura pozik salbamenaren iturrietatik. Eskerrak Jaunari, dei egin haren izenari, iragarri haren egintzak herriei. Aldarrikatu zein bikaina den haren izena. Baretu da zure haserrea eta kontsolatu nauzu. Kanta Jaunari, bikain jokatu baitu, jakin bezate honen berri mundu osoan. Egin poz irrintzi eta oiu ziongo bizilagunok, haundikiro harri baita zuen alde Israelgo santua. Baretu da zure haserrea eta kontsolatu nauzu. Aleluia, aleluia, aleluia. Onarrezazue Jainkoaren hitza, ez giza itxuz bezala, Jainkoaren hitz bezala baizik, ala baita. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. En aquel tiempo se acercaron a Jesús unos fariseos y le preguntaron para ponerlo a prueba: ¿es lícito a un hombre repudiar a su mujer por cualquier motivo? Él le respondió: ¿no habéis leído que el Creador en el principio los creó hombre y mujer? Y dijo: por eso dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer, y serán los dos una sola carne. De modo que ya no son dos, sino una sola carne. Pues lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Ellos insistieron: ¿y por qué mandó Moisés darle acta de divorcio y repudiarla? Él le contestó: por la dureza de vuestro corazón os permitió Moisés repudiar a vuestras mujeres. Pero al principio no era así. Pero yo os digo que si uno repudia a su mujer, no hablo de unión ilegítima, y se casa con otra, comete adulterio. Los discípulos le replicaron: si esa es la situación del hombre con la mujer, no trae cuenta casarse. Pero él les dijo: no todos entienden esto, solo los que han recibido este don. Hay eunucos que salieron así del vientre de su madre. A otros los hicieron los hombres, y hay quienes se hacen eunucos ellos mismos por el reino de los cielos. El que pueda entender, entienda. Jaunak, esana? Por la dureza de vuestro corazón permitió Moisés repudiar a las mujeres, pero al principio no era así. Gaurko evangelio hau askotan zorrotz egiten zaigu. Eta onartzen ditugu hainbat esamolde edo hainbat esaldi edo hainbat parrafo
beste dana alde batea utzilez. Hau da, ezaldi hau da nire bizitza jotzen hauenak, horrekin aurrera noa. Eta hau aldatu beharra dago. Eta gaurko evangelioan esaten digu gure jangoikoak, jaunak esan zuena bere profetaren bidez, esan izan zuen eta ez zuen ezerre aldatuko, baino zerbait falta zan hori ulertzeko. Jesu Kristoren hitza. Beraz, lehengo hitzak, jangoiko aitaren hitzak ulertzen dira Jesu Kristoren bizi eta hitzekin. Horrekin bukatzen da Elizan ezagutzen dan revelazioa. Revelazioa azken apostoloa hiltzen danean bukatzen da, ezta? Tradizioa hor bukatzen da, ez? Baina gure jangoikoak ez digu esan gaur gaztiek egiten duten eta doaia daukaten hori, ez da? Twitter baten ez dakit zenbat hitzekin esaten dute esaldi bat eta gauz asko esan nahi dituzte. Baina gure jangoikoak etzun gauz asko esan nahi hitz gutxitan, baizik eta esan zigun egon zaitezte Jesu Kristo etorri arte, ez? Horrek emango gaitu eta aurreko dana ulertzera. Doai hori eskatzen diogu gaurko egun honetan gure jangoikoari. Eman dezaigula bere hitza ulertzeko, barnean sartzeko eta bakoitzak bere otoitzari esker bizitza egiteko doaia. Hitzaren bidez janearitu gaitezela eta bizi gaitezela jangoikoaren hitzaren bidez. Muchas veces nuestras pretensiones en la vida es saber todo, ¿no? O intentar saber todo, ¿no? Y Jesucristo nos hizo con mucho amor y así somos hechos, pero nos ha hecho limitados también. Y limitados de razón también. No podemos entender todo en la vida. Y lo bonito en la vida no es llegar a entender todo. San Ignacio ya decía, no el entendimiento satisface el alma, sino el contemplar el rostro y el amor de Dios, ¿no? Y muchas veces ese anhelo interior de querer aspirar a ciertas cimas que no están en mi mano, como puede ser un Everest, pues las alimentamos sabiendo que no podemos llegar a ciertas cimas. Y vivimos angustiados. Y lo que decíamos ayer en el Evangelio y en la fiesta de ayer, ¿no? La pequeñez y la humildad, eso es lo que nos abre la puerta al encuentro con el Señor, ¿no? No entender todo, ¿no? Porque aquí está también el colofón, y termino con esto para intentar darle una explicación a esto todo, de este anhelo que siente el ser humano para llegar a ciertas cimas, ¿no? Decía que si alguno sabe cuál es el sueño, ¿alguien sabe cuál es el sueño de una servilleta? ¿Alguien sabe cuál es el sueño de una servilleta? Decía, el sueño de una servilleta es ser billete. Quiero decir que la servilleta, lo que nosotros somos, y no vamos a poder cambiarlo nunca.
y nuestra felicidad, nuestro bienestar y nuestra plenitud está en aceptar aquel don inmenso que Dios nos ha dado, lo que somos. Ayer os decía, ¿no? Muchas veces entendemos que una vida plena es tener una agenda llena, ¿no? Y no. Una vida plena es vivir en humildad, aceptar lo que uno es y con la gracia, el amor y la misericordia del Señor y la comunidad eclesial, ¿cómo no?, seguir adelante. Pues eso le pedimos hoy a nuestro Señor, que nos dé la gracia para seguir en este camino maravilloso de nuestra fe. Aitari bere izenean eskatzeko esan zigun Jesusek, horixe egingo dugu gaurko honetan. Munduan zabaldua dagoen Eliz elkartearen alde, eta Jesukristori jarraitu nahi dioten guztien alde. Entzun desaiotela leial espirituaren eraginari, eska desaiegun jaunari. Irakasleen alde, zientziaren, ikerkuntzak eta teknikaren ahalbideak irakasteaz batera, landu ditzatela gizakien kezkak, balioak eta erlijiosotasuna ere, eska desaiegun jaunari. Irabazpidea eta erosotasuna helburu nagusitzat jartzen dituen gizarte honetan ere, izan daitezela beren burua eta indarrak gorezpen alde doan eskaintzeko prest egongo diren bokaziodunak, eska desaiegun jaunari. Jaunaren inguruan egoteak namaigun posak zabaldezegula geure inguruan behar duenari laguntza eskainiz, eska desaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edenkatua zu jauna, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau xeingo zaigu, betiko zorionaren hogi. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, mahatxo indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau xeingo zaigu, betiko zorionaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hartu bihotzonez jauna, zeure Elizaren doai hauek, guk eskaintzeko zeuk maitasunez emanak. Egin itzazu zeure indarrez, geure salbamenaren sakramentu. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri aita guzti santu horri eskerrak matea, Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak, ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egite ez gizon egina eta Birjina gandei jaioa. Berak zure naia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ez ereztuz, nagusi agertu zuen piztuera.
Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere ospea eta intza gorezten dugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, Iragan guztiek againkoa, zerura beterik dauzkaz zure bizitza. Hosana, zeruko jeietan, beterik atoa, jaunaren izenean, datorrena. Hosana, zeruko jeietan. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalundoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta apa aiz eta diakono guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugu Ladislao, Jose Luis, Josefa, Felix, Eva, José Ramón, José, Luis Mari, Teodora eta Baltasar. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure edizkide izan diren santuekin. Haiek batean gortzitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, enbaguzupak agurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela.
Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos, jaunaren pakea, beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuek entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuek entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuek entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi, Senyor, zure etxean zartzeko, baina zazoiz bat, eta zendatu nahiz. Por saude Jesús, aldarean, ordenai zaitut, bihotzean. Por saude Jesús, aldarean, ordenai zaitut, Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentu honek salba gaitzala jauna eta sendotu zeure egiaren argitan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta berdin kazitzatela jangoiko algoztidunak, aitak, eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeru eta Zorekin postori, kantari kaupe, bihotza sotori,
Ia sortu zian, Santidade guztiaz apaindutakoa. Eskerrik asko etorri zaten guztioi zaindu zaitezte eta jaun lagun bihar elkarrekusten dugu arratsalde eta gaun bat izan dezazuela.